Bertsolari batek prestatze garaian askotariko orekak egin behar ditu. Gai artistikoa buruan hartu behar du, bere gaitasun artistikoa eta tendentzia nundi joazen, eta ze estilo definitu nahi duen norberantzat eta bat. Koiuntura politikoa, gizarte koiuntura kontuan hartu behar ditu, gauza pila bat hartu behar du kontuan, ez da? Nik bai ikusi txapelketa honetan, edo txapelketa honek erakutsi dula, generazio baten, belaunaldi baten izeberran punta edo izango litzatekeena. Ikusi ditugu bakoitzak, 87an edo kritikatzen zitzaien edo esate zitzaien molde bereko bertsolariak ziren horiek traiektoria bat egin dutela, eta nik bai somatu dut estilo propio bat garatu dutela bakoitzak. Belaunaldi barriek, txapelketero, belaunaldi barri bat agertzen da, hori ez da derrigorra, baina suertez agertu izan da gure txapelketetan, eta oraingoa oso fuerte dator. Nik uste dut, harrapo daudelako bertsogintza barriaren bide hori, oso nortasun markatu egaz datoz, 19-21 urteko bertsolari horrek semifinaletan ondirenak eta finalaren atarian batzuk. Nik uste dut nortasun handiagaz kanta da bela. Hasierako fase horretan, guk egiten dugun oinarri edo izaten da, gai sorta bat norberak taldera. Eruti ez, hasierako batzarretan eskaik esan hasi, oinarri bako etxe bat eraikitzen. Gure helburua zen, uda aurreko 6 bilera horietan, txapelketa modu duinean beteta egotea dena. Alegia, gure esalditako bazan uda iritsi zanean, jartzaile denak hilko bagina, bazegoela txapelketa nola egin. Nire ustez, txapelketaren berezitasunetako bat da, dakarrela, elkartu gaitezela ona den zerbaiten inguruan, zerbaiten buelta. Eta bekeek zerbait utzi balin badu, irudi bat utzi balin badu, besarkadak dira. Gai jartzaile guztia bildu ginean finalaren ondoren, eta egon ginean, kriston egin duguna esan ez. Haur minbizidunen gurasoen elkarteak nota bat eskerrak emanaz. Giltzurrun trasplante dunek nota bat eskerrak emanaz, inkluso egunkarietan ez da, esaten zu, guzti baino ere funtzio garrantzitsuagoa, baina ezin dugu txokakeritan ibili. Talde bat osatzen dugu, oso normala, baina ora berean oso diferentea. Ze beste inork ezin du lertu, bakarrik guk. Beraz, normala gara, baina normala gara asko garelako, eta danek konpartitzen dugu ezaugarri hori, baina ora berean oso diferentea gara. Ze, euskaraz ez dakien inork ezin du ulertu, ezin du hemen egon. Ze lekzioa eman zoskun, edo niri eman zoztan, personaki, ez dakit hau minori eman zoztan, niri eman zoztan kriston lekzioa andonik, eta nik uste bertsolaritza dan, zer dan, metafora oso importante badala gertatu zen. Azkenean, badago konpetizio bat, baina jolasak irabazten du jokuaren kontra edo, ez?